Euskal Herrian matxinada asko izan dira, baina gutxi 1776ko matxinada bezalakoak. Tori 8 datu hobeto ezagutzeko. 18. mendean, familiek diruaren 160 baino gehiago gastatzen zuten garian. Prezioaren gora bereek goseteak sortzen zituzten, eta goseteek matxinada. 1776ko apirilaren 14an Azpeitiko Egurbide Burdinolan gariz betetako gurdi bat geldierazi zuten prezioak negoziatzen saiatuz. Azkoitian prezioa jaistea lortu zuten, baina albistea Azpeitira iritsi zenean armak hartu zituzten jauntxoek euren aldeak defendatzeko. Loiolako langileak ordea Azkoitiaren alde jarri ziren eta armak hartu. Apirilaren 15an Azpeitiko agintariak errenditu ziren eta laste erredatu zen matxinada Gipuzkoan barrena. Debabarrenean zehar Mutrikuraino iritsi ziren, Bergaratik Oñatiraino eta Elgoibartik Getaria eta Zarautzera. Donostiak eta Karakasko Gipuzkoar konpainiak ordaindu zuten errepresioa, batez ere Azpeitian zentratu zena. 100 atxilotu deserriratze eta zigor izan ziren, eta Espainiak Jesusen Lagundiaren aurka egin zuen matxinada bultzatu zutela esanez. Iñigo Aranbarrik Apirila Eleberria eta Txanton Garrote eskenetokitik jaitsi zen eguna entsegua idatzi ditu gaiaren inguruan.